Satisfaction. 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 Push me, and then just hurt me, till I get my satisfaction. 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 Krisia, ezin egona, kontratua, estatusa, begiradak, soldata, exitoa, bikotea, frakasoa, galera, segurtasuna, beldurra, kontsumismoa, etorkizuna, inbidia, gehiago izan beharra, frakasoa, normala, iPhonea, kontrola, ordena, lotxa, jabetza, ansiedadea, azkar, lana, izua, moda, exitoa, ansiedadea. Maitasuna, elkartasuna, indarra, aldaketa, utopia, konforme ez egotea, amorrua, haserrea, dudak, kontraesanak, etengabe ikastea, hasi, lagundu, okertu, estanda egin, probatu, ospatu, ukitu, tastatu, elkartu, eraiki. Zoroak, ameslariak, terroristak, infantilak, arriskutsuak, delinkuenteak, punkiak, arraroak. Eta guztionetatik apur bat badina, terrorista posesiboak, maitale frakasatuak, exitosko eraikitzaileak, ameslari ansiosoak, delinkuente modernoak, laguntzeko prest dauden segurolak, ukitzea maite duten zoroak, okertzen diren maitaleak, beldurra duten irautzaileak. Zergatik izan behar gara gu ameslariak, zergatik zoroak, arriskutsuak edo arraroak. Hogeita bost urte hauetan zehar, denetarik bizi izan du gaztetxeak bere hormen artean. Eta zer du etxe honek jende hain ezberdina elkartzeko ba? Badu zehozer, zirrikituetatik sartu eta sustraietaraino iristen dena. Nola saldu? Kontsumismoa, inbidia, exitoa, beldurra sustatzen dituen gizarte hontan, deseroso sentitu izan garenok, lotxati sartu ginen, gure galderei erantzunak bilatu nahian, eta urteak pasa hala, konturatu gabe, ezin gara hemendik irten. Zer du ba etxe honek? Maitasuna, elkartasuna, indarra, aldaketa, utopia, konforme ez egotea, amorrua, haserrea, dudak, kontraesanak, etengabe ikastea. Hau guztia baino gehiago da ziurrazki. Zirikatu, borrokatu, sortu eta desegin, irauli, aldarrikatu, eraiki, kritikatu. Belaunaldiz belaunaldi transmitituten zera hori.